Ikusten dugunez, oraingo honetan, denak tabernak beste ekintza bat antolatu du, ze esango duzu prentsaurreko honetan? Bueno, 10. urte urrena du denak tabernak, eta bueno, ekintza desberdin asko antolatu ie, eta hauen artean bat da 3x3 futbol txapelketa bat, eta bueno, horren gainen itzengo du. Eta jende asko gerturatzeko gogarekin ez, bai txapelketarako, baita ospakizun guztietarako. Bai, espero dugu ez, oain arte beste ekintzetan jende xente animatua, eta bueno, esan igande goizetan izango ala futbol partiduk, eta bueno, eguraldi honakin bateatuta, aber jendea animatzean, da intentzio horrekin. Adinari dagokionez, ze adinetatik aurrera dago apuntatzea? Edo zeinek, bai gazte-gaztetik hasi eta ez dago limitek. Eta futbolaren ondoren, ze beste ekintza duzu oraia prestatuta? Bueno, asten zeharre bai asko iten die, bai mus txapelketak, antolakuntza pilo bat daude, pilo bat.